Ordiziako udala Oria eta Mundaren ibaietako 4 kilometro eta erdi garbitzen ari da. 3.500 kilo zabor atera dituzte oraingoz. Ikusten zena da erreka zaborraz beteta zola, jende hondakinek eta parketan lurrea botatzen dituen hondakin guztik haizek ekarrita plastikok eta bukatzen du errekan, hau gero ibaia joeten da, eta horrei buruz sensibilizazio kanpaina batzuk egin nahi zien. Hala ere, garbiketa profesional baten beharra ikusi zuen udalak. Hondakinen mailak urtero garbiketa egiteko partida jasotzea adostu du. Erabaki izan enpresa bat hartzea. Enpresa hutsuko da, bertan aurkeztu genuen ibaia zenbat kilometro zeuzken, nola zeon, etorri izan, erakutsi genion, eta aurkeztu ziguten aurrekontu. Aurrekontu ezan 4.000 eurotakoa. Orduan, hori agenda 21ko diru laguntza aurkeztu ondoren, eman ziguten 1.700 euro. Eta ja diru hori eskuratu genunen erabaki nuen bai edo bai erreka garbitzea. Ikusten neulako bertako azkenen herriko parte badala eta naturako parte bat eta garrantzitsua. Eta gaina ikusi dana da errekak aidiela berriro biodibertsitatea irabazten, garai baten atak eta etzeren, eta geroz eta hegazti gehiago dare, behan arten Martin Arrantzalea, gruiak eta natura gehioz eta arraiek bai, eta hasi die ikusten nutria batzuk, hemen dio ez, baina orduan hori netzako oso balio jartzeko gauzala. Eta gero baita esan nahi da, enpresai eta eduki behar dutela bai enpresak eta bai baratzetako jendek kontzientzi pixkat zikine eta errekara ez botatzeko. Eta danon arten mantentzeko guain egin deun lana aberrea mantentzen da.